argiaren podcastak. Ona hemen Bilboko saioko titularrak. Eli zaldua ez da Eli Pagola eta eskerrak. Eli zaldua eta Ainara Ieregi bikotea dira. Inoiz ezta berandu bolera izateko. Izarne zelaia abeslaria da eskutuan. Itxasopaia Diba bat da. Maiderrarregi, maldiba. Larumatean, izarne zelaia elizaldua eta Maiderrarregiren urte bedetzea izan zen. Zorionak! Zorionak! <laughs> Magian etxoperena, lehen aldiz eroso sentitu zen puntzukakoan. Bertxorari guztiek, trampa egin zuten bakarka. Zorionak! <hieres> Has <laughs> parlico se na va no tenes <laughs> interesoa eta naturala. Non naturala jogurra bakarri dir. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide. Hola! Kaixo benurt eta jain jogurt! Aztu da duzu, da? Ah, yeah. nortzu gara, ni leire bargas. Ni oian arana. Aner perit. Ay, arana. Eta hor daude, de punto, e, punto, punto eta, punto. eta punto. e uh. Aspaldiko argiaz, Hemen gaude. Bueno, ongi etorri guztioi, berezkoa eta naturalara, oraingon azpitutulo oso berezi batekin. Senyorak edition! Oh. Egin dezai un programa osoa, en plan, santa, ue! Bai, bai. Pizka bat hori da aldartea, e, ez? E punto e punto que esan du e punto, e punto ha sido e, e e la... gaizki. Vale. Bueno, aipatuko vale. dugu <laughs> eh <laughs> egun <chapelgeta laughs> nagusiak ilusio pixka eta ondixiagoa bentsat egiten digula senyora eh, sariketako plato honek. E, eh, bai. Bentsat, orduan eh, hortaz Aita, arituko gara. Baino, bai, txapelketan agusiak sariketako Orduan, e, eh, senyora sariketako saio ez arituko gara, iru saio izango dira, lehenengokoa hau, bilboko saioari buruzkoa, urrengoa datornastean e, eh, erratzuko Erratzu. osaiari buruzkoa eta Hori gero dira bi kanporaketak. Bi kanporaketak aste bete deskanso eta gero final handia oinatin. Beraz hemen izango gaituzue e, maiatzean mai zehar e, Señora Sariketaren jarraipena egiten. Betiko. Baina horrez gain, e, lehenengo eta behin, gonbidapena, señora Sariketara okay. joateko... Etorri, bai. No, bai. ingo dugu existitzen diren. Porque oza, gauza batzu, bat, gaina da señora bat oso dauka, dala. Entradak hartzen dituzunean internetetik gratis dira. Eta gero egin behar dira pagatu, gero, oza, baina... Gero. Bai. baina momentuan... Momentuan bai. gendako bat, bai. bai. eta e, gogorara ba, e, hau entzuten duzuenean, honez, gero, e, igarota dela Bilboko saioan noski igaro delako. Baina, e, oraindik aukera izango duzuela erratzuko saiora joateko maiatzen namairuan, eta eh, oinatiko finalera maiatzaren hogeita oh, zazpian. Bai, hemen geneuk amaita ere esan beharra, e, eh, esaten genuena e, eh, bada eta orain ere bago, no, eta... ez du kantatzen... Tal, kantatu baina... genuen, ez txapelketan agusia bezala, baina soñoran kantatu genuen en nuestras bai. de jovenes. <laughs> bai. E, <laughs> <laughs> hemen honek ona daukana da, lentzela, zela, oh, honek irabazi du, honek galdu du. Hemen honena da, senyora zerketan irabazten duten gure laguna direla eta galtzen duten gure laguna direla eta <laughs> ez egiten ez duten gure laguna direla ordu no beto, dena. <laughs> dena ondo. Bueno, dena ez. kolektiboa. Hemen jartzen colectivo... du, iru bide bi txikia. Hori zer da, zeinak esan du. Nik, vale. ez zara adiegon azaldu dizugunean bueno, argiak obera, egin digun gidoia. Venga, ba. Tira, ba, irakurketa orokorrarekin, hasi aurretik Eh, aipatuko dut kanporaketen egitura zein den, e, eh, bertsolariek egin beharreko lanak dira hiru bertso sortziko handian gaia eman iru bertso sortziko txikian gaia eman da, sortzi bertso puntuka gutxienez, nahi badute luza daitezke gehiago, Puntyuka. bi bertso, e, eh, eh, zer Puntyuka, esan Puntuka, ah, puntuka, puntuka, es sí. puntuka, en Bilbon puntuka esaten da. <laughs> Bi bertxo bakarka komodinarekin, lehen nahi patu dugu trampa egin zutela bertxolariek, e, eh, maia kontua da bertxolari, e, eh, senyora sariketak imposatzen duela trampa egitean bakarkakoan. Trampa egin arazten dira. da, bai. Eh, bakarkako kolaboratiboa osatzen da, hau mm -hmm. da, eh, ganbarako ariketa da, baina binaka eta e, bertxolariek osatu behar dute bakoitzak bere bakarkakoa besteari laguntza eskatuta eta laguntza hori izan daiteke esaterakoa oinak eskatzea, ideiak eskatzea, amaiera eskatzea. Bakoitzak nahi duena. Basik, hori da, bakoitzak nahi duena. Hori da, du. Eta gero e, laukopla kopla gutxienez inunaka. Hori da. Eta horrekin batera Eh, bueno, hori saio puntuagarriari dagokionez, baina eh, baita ere mm, bertsolariek lan puntuagarriak amaitu ostean, eh, kopla sorta bat abesten da, eta kasu honetan senyora bertso eskolakoek eh, abestu zuten. Osondo, emene da -e izan zaio es. que bueno, es puntuagarria, hori da esplikatu Bueno, gero azalduko dizu, bai. baina gero nik hartuko bai. utarte txonetarako, baina ez dago punturik, señora Sariketan beste modu batera epaitzen da. Orduan, puntuagarria baino epaigarria. nola No la baita esate Sin más, garri. A ver, kontatzen dute, berez. Asierako, bukarako ez <g thoughtful> e, <noise> eta ira, irakurketa orokorrean sartzeko. Irakurketa orokorra ba, orokorrean, esango dut, eta espezifikoan baita ere, e, bilboko saioa soragarria izan zela. Nik uste, zentzu guztietan, oltza gainean, e, bertxolaristeko ki, baldin eta horrek ezer esan nahi badu, esan e, esan nahi e, saio ederra izan zen, nik uste, bakoitzak eman zuela beretik eta, e, ba hori, e, denek egin zutela ekarpena saioa borobiltzen eta anistazuna ematen, e, ba, oltsa ginean gertatu zenari eta e, orokorrean baita ere ba, giro ederra egon zela. Abesten Super. aritu ziren itxaso paia izarne zelaia ainara jeregi uh, uh, elizaldua uh, uh, maian etxoperena eta maiderra regi. Uh. E, <laughs> eta e, bertsolariz bertsolari joateko da, pixka bat bakoitzak e, eman zuena aipatzen beti ere nire eh, subjektibitate subjektibotik. <laughs> Itxaso paiak esango nuke ekarpen handia egin zuela senyora senyorak ordezkatzen. Oso awesome, Azteko rozio juradoren doinu batean egin zuen hasierako agurra. Tabuka erako ere, eh, bai? E, bai. <laughs> Adibidez, eh, puntuka eman izan zen bere bilborekiko jakintza. <laughs> Brutala, <agia>. gara. <laughs> Zora garria izan zen, eh, eli salduarekin batera osatutako ariketa hori biotzaria eraman zuen. Bai, iras, zeinaren esan aia dik ezagutzen ez dugun. Ah, finalera joan beharko dugu deskubritzera. Ni, bakarri daki. Hemen daude botere harremana hundiak, <laughs> e, oren txobertan plato honetan, e, baina bueno. Baino, beti baino. daude botere harremana. Bai, beti. Bueno. Eta sortziko handian ere, e, niri desente gustatu zitzaidan, izan zela jarekin osatutako ariketa hori, bai, gaia zen e, biak baby shower batera gombidatu mm zituztela, eta eh, pixka bat premisa zen eh, deskubritzea zer eh, genero izango ote zuen jaiogabeko mm, ume horrek bicho eta eh, e, oso <gülüyor> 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 ondo aritu zen e, eh, gai horretan nik uste Eta koplatan ere asko gustatu zitzaida nola aldarrikatu zuen, bai. Orain, orain ja egin du trantzizioa Izarneren <laughs> saiora. Eh, hori gustatu zitzaidan nola aldarrikatu zen e, ama gorputzen e, kasu horretan. Gero, ainara jeregi, e, asko gustatu zitzaidan puntuka arregirekin. E, bat, jefaza ainara bai, jeregi. Bai, bai, oso ondo, eta herrima si, bai. aldetik ere ekarpen handia, gero aipatuko ditu. Bai, ados. Errima baino oin aldetik esango nukenik. Bai, ados. Bai, bene. Mm -hmm. Eta... Eh, hori, handian ere gustatu zitzaidan, ze e, hori gaia zen ba bikote harreman bat ja ez dago na bere honenean eta ta esango nuke lortu zutela Elizalduarekin batera osatu zuen ariketa eta lortu zutela horri ateratzea e, alde argi bat ez eta ez egitea drama drama egitearren baizik eta da, e, umore ateratzea horri ez eta esango nuke Eli horretan e, aritu zela besteak beste saioan ez, e, oso pertsonal bat e, eman ziola Mm, ba, osatu zuen ariketa bakoitzari bako esaterako horretan esan zion, e, eh, ba, ainarak esan zion ea eh, berak lagunduko ote zion eh, beste maitale berri bat topatzen eta berak ja, nah, ja, ba, nah, nah, nah. esaten. funtzionatuko izu. Bai. Oza, hua, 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 hua. Zora zora arbat, Euskal Herriko antolatzaile guztiei, eta da, noizko bertsoa afari bat, ainara jeregi eta eta elizaldua, boa! Zien porzien! Eta itxaspaia da. bera bakarrik, baita ere. <laughs> eta irurak, batera. Bai. Bueno, horrego. eta gustatu zitzaidan baita ere e, elinen inguruan aipatzeko e, bere esateko era iruditu zitzaidan oso pertsonala, zuzena Dai. eta eraginkorra. E, are mm, esateko era e, ba, adierazteko era ahoskoan eh. ere ez, abesteko era e, ba, oso pertsonala eta uste dut funtzionatzen zuela, o sea, asko ematen ziola e, testuari berari e, sortziko txikian maianerekin aritu zen, e, Zoragarri gero, gero. aipatuko dugu. Maiane, e, esan zaio osoan zehar e, iruditu zitzaidan zora garria. E, aipatzea bakarkakoa osatu zuela e, potokumeak ariketan, hau da bere komodina izan zen, maider e, zioala berari oinak ematen berakabanera osatzeko, eta izan zen oso ona, eta normalean horrelakoak ateratzen dira nahiko txarto. Bueno, ez da, hori ez da geha, Baina bai izan zen, Potokumeak. Bai, batzuetan gaizk ateratzen bueno. dira. Baina bai izango nuke izan, izan zela gehien arreskatu zuena, horretan, ze komodina eh, eskatzerakoan beste guztiek, bai ideiak edo eskatu zizkioten elkarri, eta horrek aukera ematen dizu kasu egiteko edo kasurik ez egiteko. Eta bai. potokumen kasuan, ba, dergorez baldintzatzen Potokume dizu. Potokumeak hori da? Nerezat potokumeak da, Miluza en plan miluzeko jolasa. Ya, ja, bueno, baina ez da que nola dira. Bueno, er. bai, bai, bai. Apoesturango kobertzu bai, eskolan potokumeak. Eh, e, eta gustatu zitzaidan baita ere, puntukako saioan izarnerekin sartu zutela edukia, hau da, adibidez, aipatu zuten, ba hori, e, ari ziren gaiazen merkadioan, ari zirela erosten er, e, arropa eh. senyorako saiorako, eta aipatu zuten, ba, esaterako zergatik jantziko e, desberdin beste saio batera joango bagina eta e, zentzu horretan, ba, usteut dut e, puntuka no. ez dela oikoa. Eta azkenik e, maiderrarregi, bueno, hau ere e, saio zon zehar bikain, ekarpen diskurtzibo oso azpimarragarria. E, eta gainera azpimarratzekoa, ekarpen e, diskurtzibo hori umoretik egin zuela askotan, eta... Horena bai. e, dara, ba. Bai, bai e, gero hitz dugu gehiago bere bakarkakoaren e, inguruan, adibidez sortziko txikian ere e, agian paper gaitzagoa tokatu zitza, zitzaion ofizioaren barruan, baina bikain, koplatan zoragarri. Super rondo beti. Bai, beti ondo. bai. A ver, ondorioa da denak super rondo. Denak super rondo. Bai, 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 bai la burpena. Listo, hau pasuek. Bale, orduan, urrengo atalari ekingo diot, eta pixkat leireke airan utzi dituen gozatzuei sakonago elduko diet. Teknika. Bale, a ver. Ya bakarregitan dut hori. Hane besteok, besteok, kritikatzen gaitu bueno, egiten dugunean orduan, ba, bueno, egin eta eta listo. E, nik aipatu nahi ditut lehenengo epairizpideak, hain zuzen ere epairizpide berriak sortu direlako aurtengo senyora sariketarako, eta e, aupa epairizpide epa, berriak eta aupa e, bueno, e, epaituko da ezberdin, hau da, ez da puntuazio rango ba, batetik amarrerako arrunta erabiliko, ez da epai irizpide arruntak ere, lau epai egongo dira saio bakoitzean, eta e, modu kualitatiboan eta, eta modu asamblearioan erabakitzen dira e, gauza guztiak, senyora sariketako epai taldearen barruan. E, epaile epai bakoitzak e, fokua jartzen du e, gauza desberdimaten, dezberdim, lau foku beraz E, jartzen ditugu. Lehenengoa, hau da, ba, uneko geita bostari legokiokena. E, da, bertxolaritza, bueno, epa irizpide normalak edo hegemonikoak edo txapelketa ditako normalak hartzen e, ditu kontuan epaile batek baina, bueno, badibidez, e, trabatzea, e, kantakera, eta bar, bueno, ba, ez e, epaitzea, adibidez, ez, ba, trabatzea, eta horrako barkatu eta denborarenak eta denbora ere ez dugu kontuan e, hartzen, oza, ez dugu kronometratzen ez zer, ba, simaz, gauza horiek denbora, kantakera, eta trabatzearena, ba, erabak kontuan ez hartzea, vale. eta gero ba, euneko gita bosta bakarri da hori ez. Gero beste, euneko gita bosta da, ba, gaiari erantzutari dago kiona, e, gaiai ertz berriak topatzea, e, diskurs, aportazio diskursiuak egitea, eta pixkat e, horri dago kiona. Beste batek egiten du, e, bertxorain arteko harreman nahen inguruko e, beaketa edo ez, ba, nola harremantzen haien artean, nola zaintzen duten elkar ofizioetan, e, ba, inkluso komodinaren kasuan ere ba, bai, ba, nola ematen dioten bai. elkarri ez, ba, zaintzaren ikuspegi horretatik, eta gara dago beste bat, nire ustez berritzailena edo interesgarriena dena. Bueno, eta, zaintzaren ere nahiko berritzailena. Baina, esan edut, zaintzarena nola baita esateko beagarria edo da ez, eta mm. nola esateko kutxo objektiboren bat edo izan dezake, bai. baina gero azkenengoko, azkenengoko hau da e, subjektiboena edo eta nire horregatik interesgarria iruditzen zait, daukago epaile bat, e, gorputzaren epaila da daitzen diot nik, ez da ginola jarri izena, baina da, ba, berari, e, berak zer sentitzen duen hori, da berak e, epaitzen duena, ez? Ba, sentimenduak e, e, sentitzen baldin baditu, edo zerbait helarazten e, baldin badiote bertxularik, ba, hori positiboki e, baloratzen du, eta piskat, ba, berari zer mugitzen zaion horren arabera, epaitzen du, orduan, lau e, ikuspuntu horien baitan e, epaitzen da, eta orduan, ba, oso ondo egiteak teknikoki, ba, ez du, e, suposatzen, Zuz zuzenean irabaziko duzunik, ba, beste gain gauza ere hartzen dinerako kontuan. Eta epai no. izpidea arabera, pasatu ziren finalera, ez dugu ah, esan orain, haupagu, <laughs> maidera regi eta maian etxoperena. Eta, eta, gero, beste epai irizpide oso neutro baten arabera dela bertxolarien arteko botazio baten bidez, pasatu zen finalera, Elizaldua, Alduarte Andia. Eta gero bihotzaria irabazi zuen Itxasopaia, baina bueno, zer den finalean e, aipatuko dugu. Nik aipatuko dut nire partetik, nina naiz e, gaitegiari eta diskursoari eta e, horri buruz e, aritzen den epaia eta azken barratuko nuke Maian Etxoperenen, Maian Etxoperenaren lana e, batez ere, a, e, besteena ere bai eta uste dut lanketa handiak egon zirela, baina iruditzita Maianek gai guztiak lurreratu zituela, e, gai guztiak aterazi beste ertz bat, e, inkluso zuke ipatu zuez, puntuka, puntuka ere saiatu zela beste batzuk esaten horren espazio murritzen gainera oso zaila da, orduan, bueno, nik emendik maian eren lana e, azpimaratu nahi dut, eta gero, beste gauza bat, e, nahiko komentatu zena, Izan zen, maidara argaik poto egin zuela. Bai. Bueno, Naiko komentatu nien zen. Nien enteratu, eh? enteratu, evidentemente. Nire enteratu nintzen, bere ondoan nengoelako eta berak esan zidalako. Vale, o sea, imaginatu señora Sariketa zer den, eh, poto bat egontzela ta inoratzela konturatu, vale? La Saima de la Regi, ni que poto, señora que campora que importe sin sayón. Es, ni eres. Esa no eh Guai dago ez, eh, sariketa, sariketa bat izan arren inorrez dagoelako zorrotz horrelako gauzen bila ez, txapelketa nagusia balitz edo beste dozen sariketa segituan zabalduko litzateke zurrumurru hori ez, poto izan da bai, poto, poto eta hemen ezen hori gertatu ez, ez beste gauza batzuk jasun nahi ditugulako. Eta orokorrean, senyora sariketara e, eramaten dugun aldartea edo jarrera dela bakoitzaren gauza gauza honei begiratzekoa, ez? E, txapelketan askotan joaten gara akatxa bilatzera. Eta senyora sariketan esango nuke kontrakoa gertatzen dela. Bai, ez justu, esan nahi dut, e, eta pertsolari bezala ere, askotzela zeigarriagoa da, esan nahi dut, e, zu bertxotan erizara, sarik eta baten. lehengo ofizioan, joaten zaizu poto bat. Ez, za, ez zare lagadi izan da despiste joan zaizu poto bat. Ta ia zaude, etxita, decepzionatuta, ez daukazuko gori kantatzeko urren ofizioa, joan nahi duzu etxera, egin nahi duzu lasai... Negar, negar. Psz, negar. Psz, <laughs> da da, tio, ba, aldut ondo pasa poto egin ere, ez? Eh? Ta hemen Ma, hori plan. alda. Ta gara, iruditzen zait interesgarria, eh, teknikaren dagokionez, Senyora Sariketa, bueno, aurreko kanporaketan bintzen gertatu zela, egon zela bertxulari bat, maidera erregi zen iru silaba barri Hori ere bai. Eta beste bertxulari batzuk egon zirela herri ba, silaba bat, edo silaba bi, karra, edo, edo igual silaba osoa ere ez. Eta ez dela ezer gertatzen, eta hori dagoela oso guai. Super ondo da hori. Bai, ba, askenean ez, bakoitzari gauza batzuk eskertzen zaizkiolako, eta bueno, unik adibidez eh? maiderri herri asko eskertu nio, baina ez den horretara ere. Ez, e, baina hori dagoela, guai, ba, beste bai, bai, ba, bai, ba, bai. batzuetan igual gelditzen zara. Ba, orduan hori nik esateko neukana, epa irizpideak, eta potoak berdin zaizkigula, eta, bueno, ala eta guztiz ere inportako balitzaizkigu ere, euneko gehiago gosta bakarri epa baruan, eta... Eta bakarkako hori izan zela oso ona, oso, diskurtzi ire ekarpen bai. handia egin zuen. Mire e, oso Bai, bai joan bai. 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 bertsoa usera, eta entzun baldin eta jartzen badut. Bain, <laughs> epa irizpidea egin genuen, bueno, sekzio berri bat asmatu genuen. Momentuan. Momentuan, zegu horrakoa gara bat patikota eta naturaltasunen aldekoak. Eta asmatu gu sekzio bat dela epaiari elkarrezketa. Uh! Markatu berri, ze <coughs> Eta orduan, epai bat abur, eh, dugu saioko. Eta, pues, aurreko saioan elkarrezketatu genuen Txon, maide Kontuan hartu behar da, daudela lau epaile. Bat dagoela hemen. <coughs> Eta orduan geratzen zaizkigu hiru epaile eta hiru saio dira. Orduan saio bakoitzean <güls> egingo dugu epaile bakoitzari e, elkarrizketa bat sekzio honetakoa bere ikuspuntutik epaitu dezan. Eta hori, hemen maedralda iparra hundia eh, anerre paitzen. Pim, piripi, pip, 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 epaileari elkarrizketa. Zuk epaitu behar duzu. Zure epaile txarlotik, hau da, holtzan zera portatzen dien, zekeinu daukien ze hoiek, zu elkarizketatzen ari den kide hau orain bertan. Ni, nagon bezala hemen, zure epailetza arloaren baitan, irizpide hoiekin, epaitu. Oso begira politxea eukotzu, begixeta eusten dozu, galdera planteatzen dozu errezu lertzeko urduri dauenak, holako gauza. Ordo, nahi kondo, no? Oso ondo. Igual finalea pasatzen nahi. Mm, zailaukiko mm, haukiko zuen, guruan jente politxeazko da. Ze polita ez? Hauk alda, maile herralda. Ze jatorra. Eta ze estilosa. Bai, hori beti, beti. Bai, orduan. Baina horrengoa da. Aizearen parte. Diskurtxoa. Bueno, lehen gota bain diskurtxoari buruz izan gena horretik. sartuko dugu mailean etxopena eta Elizalduaren ofizioa Zortziko eta gero dugu horri buruz e, pixka. Pirritz, porrotxe eta marimototxek erretiro hartuko dutela iragarri duten. Eta Eli, zuk aukera aparta ikusi duzu horrek utziko duen utxunean. Eta maianeri proposatu diozu paiazo boieren kluba sortzea. Geratu den utxune hori zuk birpasa, ze egin dezakegu guk zinez lan latza, eta egingo zaigu gainera erraza, ze bizitzan izan naiz, ni pizka, pizkat paia. Paiasa! Ba ba zara eta baduzu aukera, ongi eginen duzu aitortzeak zera, arazotxo bat daukatze ez Bollera. naiz bolera. Ja. Erdina no. pasatzen zait, ta orduan perfecto, arazotxo bat dugu orduan lantzeko, baina denbora dugu guk biok tarteko, taino ez ez da berandu boiera egiten. Asi gara aitortzen amaika histori, Beintzat hortan badugu nahiko kategori, aizu ere etero ene ongi ongi, ongi iruditzen zait harri batez bisori. <laughs> batez bitxori, Asial gara hiltzen, zelako panorama daukagun gukemen, utzi behar diot nik ja ideiak izaten, baino hasi gaitezke eta joan ikusten. bai badauka biok aizer ikasian, Txoriaren kontuakin hasi naiz nasia. Beraz palasoana gaizkia bierazia. Eteroa naiz eta falta zait grazia. Uh, uh, dena, konena. De Zer polita da okerrazia bueno, honekin nik aipatzeko, eskerrik asko elita maian ez duen. Bueno, eta eskerrik asko, er, eskerrik asko bertsoa e, ah, bai. kidei e, eta guri bideoak usteagatik, eskerrik asko. E, punto que lagunduko dizuen oiz behit grabatzen, porque, bueno, beste laga eskizentitzen da. Bai, animo, haupa bertsoa eta haupa e punto. Bueno, eskerra, kordagoen, puntu eus. E, da hori ere, E, B B B <laughs> <laughs> bueno, ba hori, eskerrak eh, irazu eta gaizkata eta ekipoari. Eh, total, eh, jarraitzeko maian eta eliron ofizioari tiraka. Hori, asieran eh, gaiak berak ez, jartzen ditu bi etera, porque badak, bueno, etera direla, edo bendo, abentzata direla gero eh, boierak ez direla, ez dakigu zer diren, eta ez gara hor sartuko, porque etzegoen Eh, hori, boierak boiera direla esaten, ez? Eh? Bueno, boiera direla esaten, ez? Eh? <laughs> boieren klub bat sortuko dutela. Pallazo boieren klub. Esan gabe boiera direla, que tamien aldirala ez izan, pero bueno, hori ya beste gatazka bada. Eta hemen, hori iruditzen zait interesgarria ez, eh? normalean, igual, guk kantatu behar dugu, gai eteroetatik, en plan gurasoak zarete aner eta izea, eta ume, zuen umea nola jarriko diozu zua izena, eta jazta, ez? Bai. Gata horrelako bat azketan, oso interesanteak direna bat baina guretzat justo ez, <laughs> eta iruditzen zait oso interesgarria diskursiboki, e, lehengo lehenko bertsoan helik ez du, bueno, paia sadera esaten du baina gero maianek egiten duen ekarpena de, Niri lotxa ematen dit aitortzeak zera, Arazotxo bat daukat. Arazotxo bat daukat, nien ez bolera. Ez, eh? eta nola egin behar duen gai horretan umorea egiteko, ba, maidera edo nik edo guk egin beharko genukena baino, ibilbide luzeagoa. Bastante luzeagoa, baina orain dik barregarriagoa da. Eta gero, elizalduaren, ane ere, sabe, <laughs> <laughs> zirubitzen zaitu horba nola baiteko... Ha, hain zuzen ere hori zen nik izaten nuena ez, maianek nola egin zuen alegina, gaiari guztiz heltzeko e, ez, zehor egin zezaketen eta askotan egiten da e, gaiaren gaiak zati biditu kasunetan ez, paljazoena eta e, bolera klubarena, e, egin dezakezu ignoratu interesatzen zaizun partea eta paljazo e, buruzari zari baina maian ignora egin zuen alegina benetan gai osoa ekartzeko eta eta gai bihurtzeko gai osoa ez. Bai, eta gainera, esango nuke gaiak berez, ba nahiko evidentea zen humorerako tarte bat, ez? E, baitzen, ba, beste barik jarraitzea gaiari eta esatea jaja, baina zagoiaren kluba bazen eman korra berez, baina beste ertz batetik atera zioten humorea eta hori, uste dut, ba, hori, e, beste egin badela, e, ibilbide luzea goa egitea eskatzen dizun zerbait, baina kasu honetan ba, hori, e, ez boiera bezala, e, egitasuna mm, izango baduzu non baitetik kantatzeko gai horretan hortik da ba, eskatzen no, dizula Direzat... bide, luzeago egiteko eta beste batzuok beste gai batzuetan egin behar dugula bide luzeagoa abesteko guri erosoa zaigun lekutik bai, niretzat hor gauza zen asuntoa zen e, osa, gu gainera ondoan geunduen saio zuten ze bat epaila zen, abestea jartzaia, ja, orduan gubi bakarregara guinen. E, orduan, e, eh, gu gainera gaia jarri zenuenean nire bargaz <laughs> eh, e egin genuen ups, niri, niri bintzate eta gainera komentatu gen duela bai. gogoratzen naiz berez bada movida bat eta eta zalantzan bai, bai, egoteko ere, moduko ba, egin pentsatu nuen nahi nostras. dut, <laughs> eh, dudan jartzen baldin badugu E, eh, zer egiten dugun txapelketa nagusian jartzen ditugunean bigizon adibidez bi emakumeren paperetik antatzen hemen ere duda bera da Eta leku berean gaude eta esaten du jo, ma jarri ditu hortan, zilegitasun ematen dugu, ez dakit leku hortan zauden oso ondo dago egin dezakezula, e, konturatzen naiz, nire gorputzetik ari nahi zela kantatzen presentzia bat dukadala hemen holtza hontan, eta egin dut hau, osa, gaiari benetan helduko diot, eta ez dut performatuko, Beraz, peña, eh, maianek eta erik dute

E, neurri batean, umorerako baliatu zuelako baliatu zuenak, orain aipatuko duena. baina, hai. oso interesgarria egiten zait, e, ba bueno, itxaso paia izan zen pixka bat honen egile, esango dugu. E, sartu zuelako bertxotan, askotan, hain zurrunki eta hain e, modu otzean eta neutroki kantatzeko ohitura dagoen disiplina ustezko horretan. <laughs> ustezko disiplina. Eh, sartu zuen, ba, bueno, asko erabili zuen, eh, bere fisikotasuna gestualidadea, gorputza dirazpena, eta are e, eh, ahotsa ere performatzeko. Hau da, bai. itxaso izan zen pixka bat aktorea bertsolariaz gain. Ondo, eh? Eta Sa. pila bat aportatu zuen e, zehari. Saioari. Nik saioari eta, eta berezi egiten zuen. Beste da, hau agar berezio egin behar baina egia da, e, niri bintzat, eta pentsatzen dut gehi indoi izango zidutela, behin baina aipatu diate, bai, e, antzerkitik datorren jendeak, edo, bueno, antzeko lekuetatik bai. kantutik datorren jendeak eta ere bai, hori beti ikusi izan duela hor zulo bat, e, flipatzen dutela, zergatik ez dugun gehiago erabiltzen gorputza bertxotan, e, zergatik ez dugun gestualizatzen, zergatik dauzkagun atzean, zergatik kantatzen dugun ahots berarekin, E, pertsonaia guztien paperetik, eta hori erabiliko bat genu, kriston potentzialitatea leukakela. Bai, gainera. O sea, ez hori, asko esan izan digute, eta bueno, niri gainera, niri personalki... ulertzeko, eh, e, balioko lukela. E, aitona bat zara, hor, oza, sea, ulertzen dela, hor pegatzen duela hau oh, txaldaketan. Ah, ez dela zaila identifikatzea non sartu bai, daitezken, bai, bai, egitea, no. ba, kosa mutxun. Eta no? itxasopaiak hori pila bat egin zuen eta super e, suelto eta geratzen Ai. zitzaion dezakit. Ba, gogoratzen naiz ez hortziko txikian nahi ez e, nola esan zion bestari e, erosia zu ozkailu berria eta egin zuen, berria eh, ahotsa eh, txikitero, ziren e, txikitero batzuk eta hor de repente ahotsa pila bat gerrabaitu zuen eta kantatzen zuen nie, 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 nie. Ezke, eta kanzi. pila bat aportatzen zuen, eta grazia egiten zuen eta gainera ona da nire ustez ez bakarrik bere horretan eh, aportatzen dituelako gauza gauza eta apurtzen duelako baita ere gauza batzuekin eh, simpleki ez gaudelako dituta horretara eta Eta, ez dakit, ni beti horren alde eta niretik zaitzatzea, baina zaitz, zaitz, esan zaitz, zaitz. uste dut, e, izantzela izan zela modu bat ikusteko e, hau egin daiteke eta gainera ematen dio. Baita eta uste dut ez, e, kantakerak mezu asko ematen dituela e, oro harrez, e, ja, igual gorputza dira espenetik urrunago dago, baina kantatzeko moduak beraz, kez, eta ikusi dugu adibidez, Elizalduak nola kantatzen duenez. Mm. Elizalduak kantatzen du urgentziatik, kantatzen du oso harin, kantatzen du etorri ala bezala, ez? Eta horrek ere, bueno, beste mezu batzuk ematen ditu, ez? Orduan garrantzitsua dela mezua orokorrean e, jasotzea eta ez bakarrik, osea, bertsoa ezin dela idatziz jaso baizik eta bere bai. kontestu osoan. Ba, baina horra e, ez ikusi dugu ere bai Elizaldoak nolarantzun mailan eri eh ne, e, hori, e, maian du nien boilera, eta elizaduak erantzutan ne, hitz egiten nongo baletzen dezela, ah, bai. nire e, ez, tipo, zutxi. bai. eta super, osea, ulertu behar da, bertsolaritza bertsoz laritza eta bertsozaioak irratsaio bihurtuko ezpaditugu, paditugu, ha, ha. E, konturatu behar dugu, <laughs> hor e, ikusiak ere bagarela eta eta jendeak Noi. ikusten gaituela, eta hori ere erabildezak egula, eta erabiltzen dugunean, ez bakarrik emaitzak kartzala e, errentagarriki, baizik eta gauza batzuk sortzen dituela eta mugitzen dituela eta Baita, ez dakit, ari garela, horrekin ere ari garela gauza galdatzen. Eta bertsoa ekin za komunikatibo bat bada horre komunikazioari eskaintzen diola beste ere leku bat. Vale. Ja Bai, hori da. Vale, ba, e.mes sartu saio horretik egin genituen galderak. Jendeari. Vale, jendeari eta hori. Die, bi galdera errez-errez, baina zailtasuna da, erantzun behar diela naita ez gaizki. Zer da soñora sariketa? Gizonen arteko sariketa bat. Osea, sariketa guztia bezalakoa, ez? Bai, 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 eta dantza sariketa bada. Maskari bat. Oh! E... Eee... Bale, bada. Giz, gizonen txapelketa bat. Señor, sariketa ez dena. Hori zuzena da, gaizki usue. Bada, sariketa bat. E, eee enkajerik egartzen ez duena, galtzen duena. Abanikoa oberen erabiltzen duenari sari bat. Kaka lehiak bat. <laughs> Drag Race eh, show bat. Ez dakit. Gauza etero bat. Baina nork irabaziko du. So. Nik adibidez, adibidez, bai bai izan daiteke, tranquilamente. Eee, <laughs> eh, ez kezak eta zondo nortzu kantatzen duten. Claro, baina gaizki erantzun behar da. Ah, ja, claro, ia da. Ba nik. Julio Sotok. -sotok? Maialen. <laughs> Geuk. Eh, Benito Lertsundi. Oh! Nik. Uh, aznarrek. Leire Bargasek. Aldo gainak. Paso. Bale. <laughs> eh, bueno, ikusi dugu jendeak bastante nantzun graziosoak eman dituela. Batzuk beste E, eh, batzuk bastante graziosoak ziren beste batzu baino <laughs> <laughs> Baina orain, e, eh, bueno, agian interesgarria da guk erantzutea, ez? Alderein. Ah, bai, hori vale. egingo dugu. Ah. Eh, Adibidez. Erantzun okerrak soilik eman daitezke. Only wrong answers. Zer da zuentzat senyora sariketa? Sagardotegi bat. Kroserrikoi bat. Ai, nik esakit. Eh, da, benito lortxun diren abesti bat. Ai, <laughs> eh, txihuahua bat. <laughs> <laughs> a, a ber, zuek, eta nork irabaziko du gaurko kanporak eta? Mm, kainakaik. E puntok. Nere ustez hartxikiko hankabakok. <laughs> Denok. Toma. Au, <laughs> <Agua>. pasen. <Wow. risa> <laughs> Oso no, vale. Magaldera randomango, nik irakutu. Magaldera randomango. Nik irakutu zituen, ez? Bai, adibidez. Vale. Zeñi <laughs> <laughs> zantzen zuen doño gustoko Nik bi apuntatu nituen, bat eh, gallo negro... Norkera hilizuen. Ainarak bakarkakoan, nirea ere hori da. Eta Ai, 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 ai. Hemen, asko eskertzen diet, senyora sariketako parte hartzailei, guk txapelketa nagusian, podcast honetan, egin genuelako eskaera serioa, erabiltzeko. ai, ai, erabiltzeko norbaitek, eta erabili du benetako txapelketa nagusian norbaitek. Hori da, lehenengo saio aldo, eta ja, ai, ai, ai. Erabilizutela, e, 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 e. arregiketa, Bale, nik ez es daukat, ja. ez wow, nengoen adi doinoi, nengoen oso Bo, nik, kontzentratuta gaietan. Oso ondo, nik e, itxasoren agurreko zera, berria zelako edo, bueno. Beste. Oso ondo. No. Okay. Zein eh, gai guztatu dutuko litzaizueke kantatzea? Mm. nik udakoa bestia sortzearen da. Zela, como el kartu zarete udakoa bestia sortzeko, no mm -hmm. Nik, haizea, unai duzu esan, itxentzue jarraitu, eh? Vale. Nik baby showeraren lehenengokoa. Nik merkadillokoa. Eh, señora saioa duzuela eta arropa berria erostera e, erost, erostea erabaki duzu eta Bilboko merkadillon egin duzu a proba. Vale. Puntuka egiteko. Hemen esan ezin den gauza da Orduan, e, nik bigarrena apuntatu duena zen e, parkeko gurasoena. Eh, uh mm -huh. -hmm. gurasoak beraien umeak ezakit. Nik umeak ostiak hartzen oso graziosoa iten zaidueti. <laughs> en general. orduan. Bale, urrengoa. Errima gustakoena. Nik pila bat. Nik ere bai. Nik dauzkat bi bakarrik. Vale. Autobus. Nik ere bai. Nik autobus baukat. Autobus bai. Eta gero eh, elizalduak bir pasa. Esan zuen ta eno? Kanin joez errimatuta eta... Uh. Hm? Txatxi. No. Nik paiasa <laughs> elizalduak eta ze fuerte. Ainara, yere, es que... ainara ay... jere egin. Ainara hartuko nuke, eh? Bai. Bai, ah, ze fuerte, ze fuerte apuntatu dut. Nik fuerte, ze fuerte, bai. Gero, Ainara, ez es que nik pila bat Ainara egin, nake, desekin, esan zuen, Titana, esan zuen, azerako agurrean. <laughs> es que bua. Eta gero, moto jaia esan zuen, zeako. Ainara, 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 Eta hori guztiaz gain, nik dauzkadala apuntatuta ainararen guzti horiek ere bai, e, ainara momentu bat ere esan zuen, nahiago utegin kaltzeta edo lako zer bai. Bai, Eta itxaso paiak primatu zuenean, hor daude atean bi agente. Eta bai, ere bai. Baina... Agenteak enkuestion gure antolakuntzako lagun. Bai, ez udane eta... Eta Eh, vale, ondoen jantzita, E, nire Nos ustez maianen. em. nik dut izarren elkondara, uh -huh. baina elizaldua. Ja, e, nik izarren elkondara ez. Izaldua. nik izarren e, ja, zapata berriak, gorriak. Horie. Bai. E, maian e, kamiseta ezakit asko gustatzen zaidan, edo gorrotu dudan. Nire asko gustatzen zaidan. E, eta gero, Esango dut, parafernalia gatik eta okay. saiakera gatik, ainara jeregi, joan zelako hola, brilin, brilin ekin, zen, eh? bai, bat, ni jantziko baina, o, gona bat, nukena, baina, bat. O, bat nukena, baina bere grazia zeukana, koleare bai, hemen, ba eh, raro Barkatu bat. Barkatu joan zen, eszentriken, bera, eta hori bai, beti Eta, eta, bueno, eh, eli, itxasoren, e, eh, zen, gereziak, azmargarria. Eta, elizaldua, super estilizatuta. Niri vale. el, oh, no. eh? elizaldua flow 2000 asko gustatu zitzaidan. Oso, oso guai. Eda. Eta gero, obviamente, gustatu zaita asko arregiren esimpletasuna. Es Dekatrontasuna. La... Dekatroniko de kamizitzen. Baina ta, ideal. ideal, arregi ideal. Eh? Niri nah, gustatu zitzaidan asko, orait konturatu naiz, elizalduak zen amara, mm, konjunto bat. Claro. Nah. Eta, nah, iruditu zitzaidan, zora pertsona heldu bat konjunto bat jantzita. E, ah, baina, baina eh? E. E. Bai, baina... Horain bultatzen ari da. Bueno, Aipatzuko airutzen. esertzeko postura honena. Baldera mota dira la supuestamente. Nik esertzeko e. postura enuen apuntatu, baina bai apuntatu duen kantatzeko postura. Itxaso paia, berriro, ez eskoa muitzen ditu lakarrik, batzotan kantatzen du jota bat bezala. Inkerreibri. Era, eski que itxaso paia mugitzen eta egiten honena. Nik esertzeko postura txarrena, publikoa, geundela komo horrela, Boa, jarrita, ez kabitzen, kriston gordofoboa. A ber, baina hori da jende eskotorri zelako. Baina, baina ez eh? <laughs> eh, nik esertzeko postura honena maiderra regin nire ondoan aputxo ratuta, ormanen kontra zigortuta, ez ginen lako kabitzen <laughs> Eh, ez dut pentsatu, baina ni okerrok erregen nintzelako epaile bakarra mairik ez zaukana. gai jartza jo nena, leire, leire bargaz. bai hori da. Joer. nena, Oian arana. Oian arana. Bai, e, ore, hori. ore hori izan e, nuen, ni nintzen puntu, oza, puntuak e, holtzara eramaten dituen pertsona hori, baina e, jendeak zero seriotasun e, barrikada asko e, neukan bidean, eta ezin izan nintzen holtzara heldu asko tarratu nuen bidean, orduan urrengo saioetarako arren Egin pasillito, vale? Vale, eta gero daukagu. Eta txalo. Gu. <laughs> txalo txarria... ah, ez, ez du, ez dago hemen apuntatuta, baina baita apuntatu benuen, sari eh, sortzaile, sari ah. eskaintzaile honena, onena, Cristina Cardenal. <laughs> Aupa. Aupa ma. Jai, Aupa Cristina Cardenal. E Peti Suiza. E, e, Eli saldua kaserako agurrean gu aipatu gintuela. Bai, ah, bai, ah, bai, bai Ez igual... egurra podcastean. Zuei <laughs> guzti hoi ondo pasatzeko, bi podcastari nitaz gaur <laughs> errukitzeko. Jogur honenaren sariaren barruan, hori da, iru emango ditugu. Iru sari sari ben berezia lehenengo, ainara ere giren asierako agurari. Guztiz, lo, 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 kantatu, jefa titana. Kantatu zuen, e, eh, bari, e, eh, Iruñan eh bueno, Osasunaren partida zegoen justo eh Errege Copa edo bueno, hori. Oso importante. Eta aipatu zuen ez, bebera ez zuela horrekin bat egiten, ez dakiz baina gero eh kantatu zuen agurrosoa e, eh, futboleko Kantikoa. ganen kantikoak e, eh, imitatzen eta bueno, de hecho, bera esken errima juligana izan zen. Ba, ja. agur, o sea, Cristian Cristiano. Ya, ja, juligana Gero emango diogu Peti Suizaria Itxasopaiaren itxa itxaso azierako agurrari oso polita eh, gero... Erak... helduko zela despedida senyora ketorri Aukera dira. Aukera berri bat eta senyora ketorri dira oso polita. Aupa, Señor, Sari simbolikoak dira ez dugu jogurra bai, zemango, sea, ez ki... dirurik, bale? Horain jogurrik onena da... Besarkada bat, bat. Vale. Eskatu mas, es da eskatu besarkada. Ez dago jogurrik. Da rekonozimentua hemen, interneten. <laughs> eta orain bai, jogurrik oneraren saria... Eh, Horregatik ematen ditugu baita ere Aimeste jogurrikonen Nola ez ditugun saria trrr, eh, Maiderra regi bertxularia ondia Que bere asierako -ba, eh, agorregatik Opa, regi Maiderra regi Maiderra regi Maiderra regi Maiderra regi Egin zion tripan zizta. <laughs> Ezta da Euskaraz du eta da dauka kutsu klasista. Hortaz gainera oksimoron bat, daleia transfeminista. Antolakuntza taldeak ere, defendatzen du erdizka. Baina elkarri babesa ematen, elkar gozatzen gabiltza. Barregarria ere ezala kontra esanaren txispa. Bara, haupa, haupa. Bera, hau da, zer da senyora sarik eta da. Hori da, oza, nahi, oza, eskatzen dutenean esplikazio, ba, gurra erakutsi eta nahikoa. <laughs> <laughs> Errizka. Bale. Eh, orain urrengo partea, tin ti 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 Gogoratu ez puntuazio deituko diegula, ez eh, dagoelako punturik. Bale, ba, nikutzeko nituzke, direktamente orduan, ez dagoen ez puntuazio horik. Senyora, kanpora espulsatuta, porque puntuak ezin diren ez gaitxe, bota gengo ditugu eta jazta. Oso no? Eh, Maian etxo perdena eta ia. A ver, segatik. Ego puntuka esaten. Bai, puntuka, ah, oza, sea, puntuka ariketan, egon ziren esaten. Puntuka ringo dugu poto no sé qué no sé cuántos. El tira la tribu lo Puntuka que tan poto ringo dugu chica pues haz poto. O sea no hay dulce. Por lo menos sin esgarotas una llena pues el <laughs> po, dugu poto se meto esto pon. Por poto. Han ditu lau coco eh el que poto es han coco. tío? El tío te importa coco. Justo. O sea es super gay escribíte. Ya. Y seoré que lo sepáis os hagáis que el se bai, bai botako nuke rimekin ari gandenez, ez daukat apuntatu baina botatzean, Bye. asiaren, bai dera regiz, batzutan rimatzen zuen gehi egita, ematen zuen amorrua. Ja, eta iru bueno, sila berri ja, zer zara, anela baka? Ja, bale. E, gero, baita ere, ondo, oh, apuntatu da neukana, infinito puntu ez puntu hauetakoak, arregi eta paiari, ai, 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 doi nioaren gatik, askotan errepikatuko du baina oso alde, eta baita ere, leireri, e, inorketzukan punturik, leirek ere ez baina emango izkiot, puntu batzuk, superdiskretuki lortu zuelako esatea puntuka ari zirenean bertsolariak, bertsolariak, jartzen zen atzetik, eiten zuen, horrela pixkat azkena da, bale? leire, osea neset neset osea, zen agertzen burua azkena azkena, nahi baduzu, eh bai, bai Bai, Ixilu, La nahi baduzue duzue. <laughs> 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 oso, nahi. Zerako pulina. Oso, adu, vale. no. oso, adu. Ba, horrekin. Ez que, a ber, ikusi irudiak, inor entzuten badin badago eta ez badu saioa ikusi, geunden, kristonera putxo ratuta holtzan. Eta nire ningo hormaren kontra horrela tortiko e e puntuak eman dizkizu. eman diz... egin dizkizu. Oso ando egin zentuen, Baina, punturik. <güls> es. Nik puntu asko zuke mandakoak. Bale, <güls> <güls> orain orduan, egingo dugu, er, beste sekzio berezioat. Ah, ez. Er. Orain da... Sai osteko elkarrezketak. Sa Bertxolariek ze, ze claro, sentitu zuten. E, eta ba. ezin genuen, ze, bueno, zain du behar, ziren bertxolariak, zelako komo movida oso totxo bat, Euskal Herriko bueno. ba, kultura, ba. oso importante bat. baina guk erakidugu zaintza badela ere bai, senyora sariketaren barruan, Gai jart, e, bueno, ba, e, virtualeak virtualeak galdetzea, galdetzea. zer modu, saioan, eta morske. bitartean aproetxatuko dugu pixka aldatzeko, gombidatu da torren ez gero eta... Ah, bale, vale, vale. vale. Baina hori, bideoa, sartu bideoa, jendearen abere iritzea ematen eta bertxola lehena, pues, todo junto, como te dela Gustora? Bai, bukaera ikusi gendun da. Ah, han ere gontzinete? Eh? Leitu. Gustora egon ginen eta gaur... A... Errepikatze errepikatzeko ha? Eh? Aurre, aurretik hasi, ja, erratzurare bagoaz eta oinatirare bai. Ha, ederra, ha, ederra, oso ondo, ba, orduan, astero egungo gara. no, <totipatik>, no, ez nahi zen gongo pozik, ha, eh. dena, orain, konbearneko nahi zela, finalera ere, bai. Orin, oh, eh, obero. obeto, obeto. Noen espero. Okupatuta edo. Ba, baki zu agenda beti daukagu oso okupatuta. Zuentzat, orain, erantzun zuzenak. Ze izan da zuentzat gaurko saioa? Aizpatasuna, segurtasuna, eh, justan plaza. Neri guzta usia eta sako, e, itxaso paiak ditu xo benian zariketako asuntuari Espainiako banderia. Asko <laughs> guzta usia. Arzora garria izan da, helik bota duena, e, o xa, e, e zirenean paiazo boierak, ez bota biola, boierak inzaitezke, osea, hor... Beniko lan pila bat guztatu zaite, ainara eliren etorria, eta bebai interpretatzeko E, puntu bat, be, bai gustatu zaitia bat. Gero nire buruarekin oso pozik nago, ze aspaldien uela bertzotan egiten, eta ezke gozatu dut nire buruarekin edo pentsatzen dut. Eta orokorrean, bai joen Maiane eta Maider riru hitze zait jai level, gero be bai izarne eta Maiane egon direnean batera kantatzen adibidez ahotsak. Osea, izan da oso oso, ez dakit orokorrean, ze izango dizut ba. Ah, dezatrendean eskojonatu dela ta gero holtzakirak ezagutzea zen nituen ezagutzen eta super gustora. Bai, hori harra marron, nik erdiak ezagutzen nituen beste erdiak inoiz ez duen kantatu da zurekin, eta kiston plazerra izan da. Nik ezagut nire zuzena, nire ustez holako zeo zer, E, eh, ridikuluaren egitea, baina ez ere espazatu eta gaina jendeak <laughs> no. zu txalotzea. Ha, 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 Ze ondo egin duten, eh? Ez ka honen baiet. Lehenengo Lene, aldia zen jende aurrean, eh? Ba, arraro izan da oso. Baina oso gustura gona. Zergatik, arraroa? Oltzean ez nahi izan da. Ja, zuen denotza zen lehenengo plaza, ez da? Bai, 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 lehenengo izan da. Ez dik zabiltzate, bertso eskolan, senyora bertxo eskolan? Iri jabete edo egun gara, oso gutxi. Zure ustez, jakin gabe zer den bihotzaria? merezi zuen bihot saria itxasopaiak? Bai, bai. Zergatik, arrazoitu erantzuna. Zergatik ez. Eskaera holan formal bat... Guri? E, ez, bertuza zara elkarteari. Gure e, kamara, <laughs> aizea eran aizena du. Bale, eskaera e, urrengo bizkaiko txapelketan, ganbarako lan kolaboratiboaren alde. Eta honekin lagunok agurtzen dugu gaurko saioa. Aio! Bueno, eta elkarrezketa hauek eta gero, erabaki no, no. dugu, egingo dugu la beste sekzio berezi bat, ze gaude pixka bat. Erotuta gaude. Lehen aurreko programan deitzen genion jendeari, bueno, deitu genion behin uste dut jende bati. <risa> <risa> e, dut, bueno, bakarrik, eh, bueno, ta gaur dugu gonbidatu berezi bat elkarrezketatzera. Eske... Izango dela... Oso gombidatu berezia da guretzat. Bueno, igual etortzea asko... no? Asko, az, hasi daiteke etortzen. Guri Henga. asko ilusia hundia egiten dugu, gombidatu gurekin edukitzeak. Ongi etorri, gombidatu. Senyora sariketako parte hartzaile bat. Lehenengo aldiz, elkarrizketa bat, gai jartzaileari egingo diogu betenen. Kaixo. Kaixo, hartzaile, ez ermoduz. Ongi etorri. Ondo, ezkerrik asko, zuenean hartzearen. Izan zen, izan zinen ezta... Gai jartzailea senyora sariketako... Bai, izan nintzen azken puntukako bertsoa zela esaten zuen buru hori. <laughs> Noiz hasi zinen gai jartzaile lanetan? Mm, duela berroita mar urte. Olako eh, handela es, Hain zuzen ere, pues, orain dela gutxi, ez dakit eh, mm. urtean edo. Bai, vale, <laughs> bueno, eh, kontatuko eh, dut un pixka team. bat nola funtzionatzen no duen senyora zeriketako gai jartza ditaldeak. Ze, bueno, badak edo pentsatzeko adela ez dituzela gai guztiak zuke gingo, porque ke lan, ez dela, no? Ez, eh, noski ez yeah. ez, eh, de hecho, gutxiengoa. Egin dut nik, ze aurten... Eh bueno, aurretik ere, baina aurten batez ere e, apustua eginda e, bilatzeko senyora sariketako antolakuntzatik e, gai jartzaien arteko saretzea, eta, bueno, ni e, aritu nahiz pixka bat jende, jendeari... Bueno, jendea, xasatzen, esaten den e, bezala e, batzeko taldera eta hainbat lagun berri batu dira aurretik e, ari zirenekin e, batera. Lai. Eta hori, ba, taldean egin dugu, e, bakoitzak egin du ekarpena, hainbat ba, gai mm, gehituta derraifeko dokumentu baten, eta gero jarri ditu beste dokumentu baten, eta horiek izan dira oso, ondo, gaiak. oso onak zarete. talde ona, eh? Eta nortu zarete, edo da en plan sekreto. Mm, ez, ez, da sekreto, baina, bueno, pixka bat eh, demografiari begiratzeko, pues, badude, txapelketan ari diren gai jartzaileak, badira beste horik plazan aritu, aritu direnak, mm, beste batzuok e, eh, apenas aritu garen gai jartzaile bezala, orduen e, eh, pixka bat eh, da hori. E, eh, bat, bai, esparrutako e, eh, gai jartzaile eta ez hain gai aritzeko espazio bat eta ikasketa eta e, eraikitze espazio bat. Orduan, esango dugu, nahi zuen oro, dagoela, ez? Bai, Perfecto. norbaitek batu nahi badu, ba, etorri. Etorri. Oso ondo. Ba, bakarra, okay. transfeminista izatea. <laughs> ba, eskerrik asko ba, gai ah. Etorri zidik aldera bat sortu, za, otu, zaitorain. E, gai taldean badago gai, dik? Bai, ni. <gay> oso, <gay> Ala, es que el casco, es que el casco de Hartza oh, ya, fantase wow. tes que oh, voltates a lei ya. Caixo lei, caixo. interesgarria izan da Vale, vale no, no, orduan vale. igual, Pankarten en eta y sozialak igual, chispun. Vale. Porque ez dokagu bora. Vale. Orduan, egingo ditugu directamente irukoak Korrela, pin, pin, pin. No? Ah, txizpun, ah, vale. agur. Pentsatu dut vale. oso egingo dituela. Vale, bai, hasta. Vale, kalera, Irukoak. No. Eh... Musikita igual egitengo dugu. Ah, vale. Pin, Irukoak. Pim, pirim, pirim, pirim. Vale. Gogoratu kanasta bat daukagula. Eta hemen baloi bat. P punto egin seguna. Momentu mm. ere momentuan. Vale, zu gehiago Ba, si nire irukoak dirala uste dut. Bueno, bat da. Ai, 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 ai. Baina interpretatu Eh? Ez interpretatu gabe. Hori da nire interpretazioa. Vale. Mapa. Markatu ean, er? Ez azertu, eh? Baila. Eh, utzi. Eta, isiltasun hau ez da radiofónikoa. Oh, Ui! Kasi sartu. Vale, digo, Hernanda. Eh, ah, Ez dakit inoiz entzun duzuen, egia esan, uste dut ez duela interpretazio gehi behar, baina ere bai, behar ez errepekatuko dugu, inoiz ez da berandu, bollera egiteko. A ber, <laughs> <laughs> ze interpretazio mota ira nik. Eta askena, a, ella bukatuko dut, e, barretze gustatu ja. Lelengo El gaia izan zen, baby shower buruz, Eta pixka bat agertu ziren, como pixka bat aurka bezala, bebisa berra oso gaizki, como berdin zaigu auraren generoa, no se que, da, como batalloa, baina jaio aurrati, como que no tiene sentido, no se que, no se cuantos es. Niri duiten zait, bebisa berrak den kontra egoteak, ekartzen duela, como aurrak dutxatzearen kontra egotea. Dudari gabe. Eta gugaude aurrak ez dutxatzearen alde. Así que hori, ah, bai. Ez dutxatzearen aldea. Claro, ez dutxatzea, no? Baina dutxatzea Ura... zartzen baditu agian itoko dira, orduan alde. Ez, ez. Ez, <laughs> ez. Aura keztira dutxatu behar, garbituko dira katuak bezala txupatzen. Hori. <laughs> vale, vale, ondo. Zondazka, aizea ez ez asmatu bat ere. Nik, daukat bat sin maz, eh, maidera regi kantatu zuen, nik bisitatu ditut emengo eta hango. Hori zer da, badagoela hiri bat Tailandian izan duena emengo, eta beste bat e, eh, adibidez Mexikon dena ango eta joan da bietara maiderarregi hemen gora lehengo eta gero joan zen angora eta gero eta zen betara hemen gora <laughs> Oe, eh, bagertu nago, eh? beti porretan. Oso grabatu da hortik, ez? Eh? Ja. Vale, eta orain azkena, onena. Izarne zela, <coughs> ai Hain ere garbantzutsoa denbora zegon beratzen. Hori kantatu zuen? Zaren zena, ez diru di. Baina gai hazein zen hor, lehire gutxi hori Gai eh, kuadriakoak zirela koplatan egiteko irunaka kuadriako iru lagun, eta gaur parrandan atera, atereak zirela, eta oean bukatu zutela batera. Bukera askotan bukatu nugula batera oean, eh, baina... Bai, baina nire ustez hori zen... Eh... Ai, bere garbantzutxoa, bueno, joe vale, es, es, naz, eh, bale, ez, naz, nazkan mamartzen pixka desamartunak ez du nahi. Ai, ane, eh. Bueno, bardoan, bakoitzak, eh, interpreta besta nahi duen bezala. Gol! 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 Osasuna! Gol! Osasuna! Gol! <risa> <risa> joe! eh, ze ondo! Barkamenak entzunei. Penalti! <laughs> <laughs> Fuera de juego. ¡Gol! <laughs> Fura... <laughs> eta maituko dugu ja honekin, ze madre mía, uste dut, jazta, nahiko egin dugu lagorkoz. Lehenengo esan, esan behar da, senyora sariketak, eh, aipatu dugu lehenez, ba, gorputz berriak dituela, mm -hmm. beste modu, egiteko beste modu batzuk, akaso txapurketa hegemonikoetan ba, E, guztiz e, aitortuko edo hartuko eriratekenak. Eta, eta nin, horren eraginkortasunaren adierazle da. Esango dut, postu nintzen bat, ze bokatu zen saio eta lagun batek ba, oso bertsozalea zalea ez den, eta bertso saio asko entzuten ez dituen lagun batek izan zidan jo, jana, Lehenengo sentitu naiz e, identifikatuta e, batekin, eta zen e, gati. Eta, no, eh? oso polita e, mm. zitzaidan. Bai. Bai. Gainera, errepa bera, ez baina oso antzeko ez eramaten, orduan Bai, eta anekdota bat, e, eh, bertsolari berberari tiraka, Opa, esan, elizalduak abestu zuenean, berdina gertatzen zait, niari nintzen oso inozenteki ura era edaten. Eta ia, ito nintzen holtzan beraz, espero dut, senyora sariketak edukitzea, langilentzako segurua. <laughs> Ze, eh, oso seman... litekena da, pauso honetan, norbait itotzea. Eta azkenan egotan maide rarregiren kontra geratu ginen egingo genuela. E, Senyora zeriketaren ondoren parranda, eta joan zen etxera urrengo dunean zukarako eskualoiko partidua. Wow, eta gainera esan dit oso txarto joan zen apartiko. Super txarra da. Bueno, honekin eh, nik uste amaitu behar dugu da, zeia eh, burua joaten ari zaigu. Hortaz... Eh, bigarren kantarik onenarekin. Hori da. Hori da. Bueno. dugu eta. Eskerrik asko, datorren gehiago. astera arte, e, nahi hori zu erratzune elkartuko gara, eta bestela, da, datorren e, ostegunean, e, argiako mobida gura izio du, kantantzu nahi dut. Agur, aio! Hau parria! Opa, osasuna! Hoi programi jaitzia unai! Baratzeko pikuak ikutxe